Nola udaberria gertu dagoen, neguari errepaso bat emateko garaia iritsi da. Meteorologian, negua ez da astronomikoki pentsatzen dugunaren modukoa. Meteorologian, abendua, urtarrila eta otsaila esaten dugu dala negua. Beraz, 3 hilabete horiek kontuan hartuta zer da gertatu dara. Nik uste dut denek nabaritzen dugula euri gutxi egin duela eta gainera temperatura nahiko alto ibili dela. Hortxe ditugu datuak. Donostian, urdinez azaltzen direnak dira, euria egin duen egunak. Beraz, ikusten baldin badozuen, nagusi dira gris kolorekoak edo beltz kolorekoak, hau da, ateri egondan egunetan. Eta gainera, otsaila bereziki oso euri gutxi egin du, Donostia toki euritsua da, neguan euri desente egiten du, begira ezazue, 1, 2, 3, 4, 5, 6 egunetan besterik ez otsailan izan dugu euria Donostian guztira 3 hilabete hauetan 217 litro metro karratuko jaso dira. Eta batez beste 3 hilabete hauetan zenbat botatzen du normalean? 400 litro, beraz, erdia gutxi gora bera bota du. Lehorretik joan da negua, argi dago, eta beroa ere izan da. Beste hiri batera joango gara datua jasotzera, kasu honetan Bilboko datuak hartu ditugu kontuan. Batez besteko balioa, 3 hilabete hauetakoa, Bilbon da, ia 10 gradukoa, 9,6 gradukoa, eta zer gertatu da aurten? Begira zazue, 12,9, ia 13 graduko batez bestekoa. Beraz, ia 3 graduko diferentzia, beroa izan da. Eta argazki zabalago bat egiteragoaz, Euskal Herritik nolabait aterako gara, zer gertatu da Europan 3 hilabete hauetan ez hartu duguna da, azkenengoa, otsaila hori izan da nolabait bereziena. Kolore gorrietan ikusten duguna da, nolabait anomalia positibok, hau da, nun egin duen bero gehiago. Espero dana baino bero gehiago, nun egin duen. Ikusten duzuen bezala, ia Europa osoan. Gutxi gora bera, ia 4 graduko aldea egon da, batez besteko baliotik 3,9 gradu altuagoa aurtengo otsaila. Argazkia are gehiago zabalduko dugu, munduan otsailan zer gertatu den ikusiko dugu, eta kasu honetan ere kolore gorria da nagusi. Hau da, hoi baino beroagoa izan da aurten ere otsaila. Otsailarik beroena 2016koa izan zen, aurtengoa 2. beroena, eta orokorrean ia gradu bateko aldea egon da, beraz, hori alde handia da. Behin neguari biztadizoa eman da, ikusi dugu beroa eta lehorra izan dela, zer gertatu daiteke udaberrian. Jakin badakigu askotan errepikatu dugulako, oraindik ere urtaroetarako, hilabeteetarako egiten diren iragarpenen fidagarritasuna ez dela nahikoa. Baina hau da daukagun erraminta bakarra. Hortxe ikusi dugu martxoa, ikusi dugu apirila, eta hementxe duzue maiatza. 3 oso antzekoak dira. Kasu honetan ere, begiratu behar duzuena da kolorea. Kolore gorriek adierazten dutena da, hoi baino beroagoa. Kasu honetan iragarpena da, hoi baino beroagoa izan daitezkela martxoa, apirila eta maiatza. Hori akaso berri ona izan daiteke, orain koronavirusaren krisi honetarako, zergaitik. Adituek esaten dute, virusak orokorrean hotza da behar dutena gehiago zabaltzeko, eta beraz beroa akaso kaltegarri izan daiteke baita ere koronavirus berri honentzako. Hori zalantzan dago, baina ikusi beharko da ea hori horrela dan. Ikusten duguna behintzat bada, aurten udaberria berotik ere joan daitekela.